Unai Cuadrado, Euskaltel Euskadiko txerrendularia, zorionak, 5. ordizin, urte ona, modu ona urtea bukatzeko, zure postuliko berena esaten zenidan, beraz pozik ez? Bai, azkenean urte berezi bat izan da, eta, niretzako ez da urte oso horrein izan, belaunean arazo batzuk izan ditu alako, eta orain hartu dute ritmo ona, pena azken lasterketa izatea, baina, bai. Bintzat zaguare onarekin bukatu dugu. Zer muskun da urte hau? Lehen esan dizun bezala, ez da oso ondo joan, belaunean arazetxoak izan ditu danez, asko kostatu zaitez ritmoa hartzea, eta azken bi lasterketa hauetan ondo ibili naiz. Etxeko karrerak beti bereziak dira, azkeneko izan da are bereziago, zer muskun lasterketa azteneko kilometrotan hori bilizialako? Egia esan da ez naiz oso ondo hasi, miseria pasa ditut lehenengo hiru igoretan, baina azkenean gorputza buelta eman dit eta ondo aritu naiz azkenean. Urtea bukatuta, oporrak, ondo, hurrengo urtea begira zer? Oraindik ez dakiko zer, espero dugu hurrengo urtea normalagoa izatea, baina ez dut orain horretaz pentsatu nahi, bintzat, eta hori, oporrak, disfrutatu, deskonektatu pixka bat, eta hori, eta ondo segi. Zorionak. Ni esker.